bai, Azalza, zorionak bigarren etapa honen garaie, erakustali ederra. Eman dezu gaur beheraka joan da azken aurreko mendatean Meagasen, eta, erakutsi dezu beheraka ez dagoela inork jarraituko zaituenik, goraka ere oso ondo mantendu duzu distantzia. Nola junda gaurko eguna? Bai, egia esan da, sentsazio honek izan ditut, eta hori, Meagasen maldan bera, ongi sentitu naiz, eta jotzea erabaki dut, eta gero bakarrik jun naiz metaraino. Bihartik aurrera defendatzea tokatuko da, baina zu ezagututa badakiguz aprobetxatuko dezula defentsa hauena eraso bat izango dela, eta erasora pasako zea seguro ere. Bai, hori da, egun hauetan mantentzea eta beti bezala segitzea. Nola ikusten dituzu datozen bi etapak oso gogorrak izango dira? Ni gogorra izatea nahiago dut eta ongi ikusten dut. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko.